A ver. Bai, bueno, ba. A ver, pues... Vale, hasiko gara antolakuntza eta kudeetako batzordearekin, eta joango naiz, puntos gauzak ikusten, bai? Zeo zer, daukadanez nire ondoan lagunduko didaten, pues, uste dut seguro oso ondo joango dela. Vale, lehenengo puntoa. Bueno, igual... Sí, bueno, como veis, traemos una propuesta para incluir fuera del orden del día. Entonces, lo que haremos será, cuando finalicemos el punto de tomas de acuerdo, es decir, la parte dispositiva, se votará la urgencia de incluir el asunto y en caso de que el resultado sea positivo, ya trataremos directamente, se expondrá el punto y se votará el punto. Esto será el final de la parte dispositiva. Si la propuesta hay que votarla, no hay que votar la urgencia antes de que empiece la parte de votaciones. Lo votamos al final, ¿no? De la parte dispositiva. ¿No? Otras veces yo creo que lo hemos hecho así. Normalmente siempre se vota antes de la parte que corresponde. Pues entonces lo hacemos ahora. Lo hacemos ahora. Entonces votamos la urgencia. Vale. Vale. Al final de la parte dispositiva. Vale. Vale. Bueno, a ver, proposamena, azten nazi. Bueno, proposamena, bozkatuko dugun proposamena da presio publikoak kentzea oporretan eizialde jarduerak egiteagatik. Ya, bozkatuko dugu. Vale. Bueno, en este punto, para justificar un poco la urgencia, es más que nada porque es el paso previo, la propuesta de acuerdo que tiene que pasar por pleno es el paso previo para poder comenzar con todo lo que tiene que ver con la tramitación de las inscripciones, ¿no? de las colonias. Como sabéis, tenemos que trabajar las bases y luego ya, después de que las bases estén trabajadas, se publica en el boletín y abrimos el plazo de inscripción. Y por eso es tan urgente, más que nada, porque normalmente solemos abrir a finales de marzo las inscripciones y esta vez será en abril cuando abriremos las inscripciones para este año. Galerarik. Sí, una simple cuestión. Veo que va a ser, bueno, no respecto a la urgencia, sino sobre el tema que se va a debatir. En su día, cuando en Punta Begoña establecieron un precio reducido, pues eso, para las visitas, se nos dijo que el motivo principal era para que no hubiera personas que reservasen y luego no acudiesen. Barkatu, minuto bate, baina, por comentarlo. Igual, a ver, soy la nueva, pero como vamos a meter ahora solamente es la aprobación como punto del orden, ¿te parece que...? Después, vale. A mí, es que me han puesto bien así, entonces tengo una chuleta, ¿sí? Venga, es que hacemos esto. ¿Alguna pregunta que tenga que ver con incluir, votar para incluirlo como orden del día? Pues votamos. ¿Votos a favor? Vale. Por unanimidad. Vale. Pues entonces quedaría incluido como punto número 9 del orden del día. ¿De acuerdo? Lo cual hace que, pues bueno, el resto de puntos correlativos, pues bueno, los iremos viendo y vamos enamorando uno a uno. Vale, hasiko gara, lehenengo puntuarekin, proposamena 2026ko otsailaren 26ko bilkuraren akta honesteko botazioa, bai? Zer komentatzeko hori, algo para comentar, bozkatuko dugu. Vale, onartuta? Bai. ¿Votos a favor? Zeinek, bai? Vale, unanimidad. Ok. Vale, bigarren puntoa, ondo. Getxo Kirolak tokiko erakunde autonomoaren kontseilu errektorearen udalaren ordezkari izango diren EAK, PNV udaltaldeko zinegotziak izendatzeko proposamena. Ono bai daukazue informazioa eta direzenak. Vale, galderarik edo bozkatuko dugu. Vale, bozkatuko dugu a favor...
Hau da... Vale. Onartuta. Se esaten da por unanimidad, así se dice. Bueno, onartuta. Hirugarren puntoa, Getxoko Jesusen Bihotza udalgai egoitza, tokiko erakunde autonomoaren, kontseilu errektoriaren udalaren ordezkaria izango diren PNV udal taldeko zinegotziak izendatzeko proposamena. Osa berdina. Galderarik? Ez. Bale, bozkatzera joango gara. ¿Votos a favor? Vale. Aprobado por unanimidad. Laugarren puntoa, Getxo Kultura tokiko erakunde autonomoaren kontseilu errektorian udalaren ordezkaria izango diren JPNV udal taldeko zinegotziak izendatzeko proposamena. ¿Votos a favor? Se aprueba por unanimidad. Vale. Bosgarren puntoa. Punta Begoña Fundazioan udala ordezkatuko duten zinegotzia izendatzea. ¿Votos a favor? Vale. Se aprueba por unanimidad. Vale. Seigarren puntoa. Bilbao Bizkaia Ur Patzuergoren udala ordezkatuko duten zinegotziak izendatzea. ¿Votos a favor? Se aprueba por unanimidad. Vale. Zazpigarren puntora pasatuko dugu. Getxoko udaleko langileen plantilla eta lanpostuen zerrenda aldatzea, gobernu irekiaren eta modernizazioaren arloan plazak eta lanpostuak sortu eta amortizatzeagatik eta lanpostu bati babesa emateko plaza bat sortzeagatik. Vale. Azalpina? Salva? Eskerrik asko. Ongi etorri. Gaur hemen ekartzen dugune da, 2 punto. Alde batetik ekartzen dugune da, pertsonaleko arloko pertsonak hartun dugu bere postua, responsable moduen, eta beraz, tag bat geratzen da hor bakante moduan. Eta beste alde batetik, ekartzen dugu aldaketa bat gobernu irekian onako dela. Lo explico facilito. En comunicación teníamos 3 técnicos audiovisuales, una persona ya se ha jubilado, un técnico audiovisual, por lo tanto hemos amortizado esa plaza y lo que veíamos en el área de gobierno abierto y participación era una necesidad de, sobre todo, ordenar la web. Entonces lo que hemos hecho es coger una persona de informática y trasladarla como persona responsable para que acompañe en la web al área de transparencia, sobre todo. Entonces, amortizamos una plaza, creamos una plaza aquí y traemos el técnico operador informático a esta plaza y se genera una plaza nueva de operador informático en informática. Así, cubrimos una necesidad que veíamos necesaria. Ibon? Lehenengo kontua, tagaren inguruan, gauza batzuk ez zaizkigu argi geratzen edo behintzat galdetu nahi dugu, hau da dagoeneko sortuta dagoen plaza bat, baina honen inguruko hizkuntz eskakizunen inguruko informaziorik ez dakigu zein hizkuntz eskakizuna eskatzen zaion eta derrigortasun tasa daukan. Bestalde eta iradokizun bezala web bat mantentzeko informatikari bat hartzen baldin baduzu, todo tiene mala pinta. Weba atzetik informatika daka, baina batez be azalean ez daka informatikaren beharri, baina beste zerbaiten beharra daka. Hala ere, horretan, galdetu nahi duguna zergaitik honek, edo honi, jakin dakigulako jubilatu dana, etzokalako euskara, etzekilako euskaraz, baina zergaitik horintxe aterako den lanpostu berriari, etzaio eskatzen derrigortasun tasarik. Derrigortasun datarik. Azken finean, apurka egiten ari garena da, udal hau erdalduntzeko bideak zabaltzen. Eta hori da, ontzat eman ezin duguna. Orduan, lehenengoa, zein da lehenengoari eskatzen zaion hizkuntz eskakizuna, eta bere derrigortasun tasa, tagaren inguruan, oinarrizkotza jotzen dugu guk horren inguruan edozegako erabakia hartzeko, eta bigarrena, zalantzan jarritzakegu
ikusentzunezkoen teknikarien amortizazio beharra, are gehiago komunikazioa dakarren, azken aldi honetan komunikazioa dakarren norabideak ikusita, baina are gutxiago derrigortasun tasa, hizkuntza eskakizunari dagokion derrigortasun tasa jarrita. Eta gero da betikoa eskatzen duguna. Hemen aipatzen da momentu baten negoziazio mailan aipatu zala, tratatu izala negoziazio mailan langileekin, baina aipamen edo horretan sindikatu bakoitzak edo zenolako bozketak egon ziren ez da aipatzen, beraz, esatea gai hauen negoziazio mailan landu direla, oso ondo, baina negoziazio mailak zer esan zuen, ados zegoen, ez zegoen ados, eta ez dut esaten sindikatu bakoitzak ze bozka eman zuen, baizik eta negoziazio maila berak adostasuna adierazi zuen, ala ez. Horran hori dira galderak. Eta horren arabera etorriko dira erantzuna. Saloa? Bueno, aldoten erantzun dut, zezdekot informazio guztia, oso denbora gutxi noa arlo honetan, eta aldotena erantzuko dut. Galdetu dut hizkuntza maila eta jari buruzkoa, zezdekot informazioa, pasatzen badete momenturen baten, esango dutzut, baina ez dekot informazioari buruz. Baina, gutxienez hirukoa suposatzen dut izango dela. Suposatzen dut, baina ez dekot informazioarik. Eta gero, negoziazio mailan bozkatu bazan edo ez dut heldu informaziorik kontra egon direnik, da gero esaten dozuna beharrezkoa dan edo amortizatu, guk ikusten dugu beharrezkoa dela weba konpondu eta ordenatu. Eta, bai, klaro, informatikari batek ez deko ikuspuntua erabiltzailearen aldetik, esaten dana ez da, baina horregaitik daube bai beste bi pertsonagaz, komunikazio arloan ondoan dago eta transparentziko bi pertsonagaz dauz, eta horrek badekie ikuspuntua erabiltzaileen aldetik zelan izen bidan, orduen bera dago ordena jartzeko eta alde asko eskuz aldatu behar dalako webgunean. Ez da WordPress errez bat aldatzeko moduan, alde batzuk eskuzein behar direz, beste batzuk ez, eta hor, alde tekniko hori ez izeteko puntu bat aurrera zeroateko ordenau, webguneko ordenau, oberena ikusten dugune da informatikaria horregotea eta aurreri laguntzea. Hor arte esan horotzut ez dut informazio gehi hori. Hor, bi gauza geratzen dira lotu gabe. Jakitea zergaitik informatikari horri etzaio eskoatzen hizkuntza eskakizunean derrigortasun datarik. Eta bigarrena, weba aldatu baldin bada, lehenengo argitzea, zer aldatuko dana. Weba ala intraneta. Ze weba aldatuko bada, edo aldatzeko bada, web horren aldaketaren bideo horri bat egon beharko litzateke. Eta bideo horren berri ez daukagu. Hori eskatuko nuke edo zer gauza aurrera atera aurretik. Bai, azaltzeko, ez da webari buelta bat emotea, momentu honetan hori helduko da, noiz baiten, eta ruta baten biko dugu programazio bategaz, eta lehenengo jakin bebai zelan ordenatu behar dugun. Momentu honetan ordenatu esaten duten da, kontenidoa, osea, gauza batzuk dauz oindala askotik aktualizatu barik, eta, buelta bat emon bileko, eta arlo bakotzetik paseko gara, jakiteko, zer eta nola aktualizatu bedan informazioa, webgunean, eta hori ondo ipini. Eta hori ondo dekogunean beste aurrera pasu bat emango dugu, baina lehenengo garrantzitsuena da informazioa aktualizeta egotea. Ze, jaia batzuk dauz, adibidez, batzutan telefono bat ez dago eguneratuta, edo subentzio bateko azkenengo informazioa ez dago jarrita, horre gauzak batzutan hor geratzen dizenak, ze urteri behin bakarrik aldatu behar dizenak, modu baten edo beste baten, arloak parte hitzea webguneana, gehiago arduratzie informazioana, eta guk ordenetzi. Eta gero, beste guztize webgunari horrek bestelako ibilbide luze bat eukiko dugu. Baina ez da helburua momentu honetan. Barkatu,
Ibon, esaten dut zut, aurri badago eskatzen A ber, orain momentuan. azken dituko gara. Baina argi dago, hau plenora joango dela, eta plenoan informazio hau era egokia jaso gabe, gure boskan zentzu batean jongo dala. Osea, orain, boskatu dezakegu, bai. Ze gertatuko da mendi plenora? Yo me atrevo a adelantarlo. Que no va a cambiar nada. Baina, bueno, espero equivocarme. Orduan, Tajari buruzko, perfilari buruzko informazioa da pele lau sin preceptividad. Taja, sin preceptividad. Bai. bueno, pasatuko gara bozkatzera. Vale. ¿Votos a favor? ¿En contra? ¿Abstenciones? Pasatuko gara. Da, zigorra sartzeko prozedura hasteko proposamena, RKE, kafetegia izeneko udal eraikina ustiatzeko zerbitzuaren emakina kontratuan. Vale? Orduan, Xaloa. Bai, eskerrik asko. Bueno, lo que traemos aquí es el inicio de procedimiento para una imposición de una multa, en este caso en la cafetería de la RKE, ¿vale? Lleva, pues bueno, sin pagar uno de los cánones, en este caso el de septiembre del año pasado. Se ha contactado con ellos, pero bueno, al ver que no se procedía al pago, pues iniciamos el procedimiento para la imposición de la multa. La imposición de la multa, ser la primera y no tener tampoco gran relevancia en principio, le imponemos 375 euros. Alderarik. Bai. Sí, gracias. Bien, bueno, gracias por la información. Bueno, dos preguntas. Bueno, estamos en el mes de marzo. Se comenta que en septiembre no han pagado el canon de septiembre. En los meses posteriores se ha pagado. Y bueno. Sí, es que ha habido, tenía sin pagar septiembre, octubre, alguna cosa, ha pagado otras y ha dejado la de septiembre sin pagar. Y el resto está todo al día. Sí, sí. Vale, y la segunda es, no hay deuda fraccionada. No hay nada. Vale. Ibon? Bueno, lehenengo, zer esaten du, que es pequeña, insignificante, de deudas pequeñas e insignificantes estamos escarmentados. 1.000 euroko zorra jartzen y nos deben 600.000. Nos deberán más. Kontua da, honen inguruan, guk galdetu genuen 2025ko, a ber, amendakat, 2025ko abenduaren 10ean aurkeztu genuen galdera bat. Eta galdera horretan, esaten gendun, la terrazan ikusitakoa eta gero, a ber, gainontzeko kontzesio guztietan zeban zegoen udala. Eta, a ber, kontzesionariek ordaindu zuten ala ez. Udalak ez zigun erantzunik emon, justo honen inguruan, RKaren inguruan. Eta, karo, ointxe ikusten dugu, iraian ez zuela ordaindu. Eta, zuk esan duzunaren bera, ez zuen ordaindu iraian, urrian agian, azaroan, abenduan ez dakigu, gauza batzuk ordaindu ditu, beste gauza batzuk ez ditu ordaindu, ez dakigu ordainketa horietan interesak jasan dituen, ala ez dituen jasan, ordun, eta gero da betikoa, osea, da hemen, osea, ez du ordaintzen. Isuna izan daitezke, 750 euro, eta jartzen dizkiogu 375. Claro, es que isun horiekin la gente no paga. Me hace más barato no pagar. Orduan, nahi duguna da, honen inguruan, da plenora eltzen garen erako, jakinda, gutxienez iraietik ona, enpresa honek, zer ordaindu duen, zer ez duen ordaindu ez duena, ea interesekin gero ordaindu duen ala ez,
zen olako prozedurak egin diran ordaindu zuena kobratzeko, ze batzutan gertatzen dana, bueno, bat pasatu zaidala. Baina, karo, irailekoa izan da, 6 hilabete pasatu dira horretarako. Eta egia esateko, RKeko kafetegiak ez dauka hola izugarrizko kanona. Ez da la terrazak, ez da desorbitau. Hau da, nahiko... Eta hainbat aldiz atera zan, asko merketu zan kanona, etcétera, etcétera, etcétera. Orduan, informazio hori guzti hori behar dugu. Naizta desberdina eman arren, honen patroi baten antxa badaukagu aurretik ikusita. Y que no nos piden 2 veces la misma piedra. Vale, Salva? Bai, aklaratea etzik. Esaten dozu moden galdera hori egon zan, esan erantzun emon, emon biban erantzuna esan egon, baina nik uste dut, txarto ez banagoen, informazio hori gero bidali zala. Ez banagoen txarto, Excel bat bidali zala, edo informazioa bidali zala, nik uste dut, ingen un taulatzoa esaten zelan dauzen likidazio guztiak, bidali zala. Ze hori, bai. Momentu horretan ez, zezan egon zinegotzia, baina justo urrengo konbokatoria bidali baino harinago, bidali zan informazioa, eta hor dago. Gitzi edo asko zigorrak, printzipioz ez deko deudari bakarriteko hilabeteko deuda bat, eta normala danez, batutan atzeratu alzaratu ez, baina ordainduten deu. Orduen, lehenengo zigorra maksimoara izatea, ez dugu, teknikariak ez dute holan ikusten. Lehenengo zigorra da, holan joango gara. Ez dau bestelako deudarik, eta printzipioz, dana ondo joango da, eta suposatzen dugu ordainduko dela, beste guztia ordainduta dekolako. Eta la terrazakin ezin da konparatu, ze beti esaten duguna, la terrazaren zigorrak doaz, irten zan kanonaren basearekiko. Horregatik. Orduen, la terrazak gehiago jarri aldotzegula, bai, baina ezin dugu, zepleguetan ezin da. Kasu honetan, maksimora joan algara, baina, lehengoa da, eta teknikariek ez dabe ikusten, lehengoa izatea eta zigor potolona jartzea. Joango gara ikusten zelan da, baina printzipioz ez dugu bestelako arazorik. Horrerte. Ibon? Ez, baina gauzak ez dira horrela. La terrazari ezarri zitzaidu lehenengo zigorra 1.000 eurokoa izan zen. Eta la terrazari jarri algenio lehenengo zigorra 1.500 eurokoa zen gehienezkoa. Hori da gehienezkoa, eta esarri zitzaidu lehenengo zigorra erdibidekoa izan zen. Kasu honetan egiten dan bezalaze. Eta gero behin da berriro salatzela ari garena da, udal honetan ikusten dugula da, enpresekiko izuna jartzea malgutasunekoa dagoela. Malgutasunekoa dagoela izula jartzerako momentuan, erdiko bidea bilatzen dela, malgutasunekoa dagoela zehapen espedienteak zabaltzerakoan, horiek hainbat aukera ematen zaizkiola enpresei, baina gero herritarrei tokatzen zaienean, erradarra gainditzen baldin badu, pago de golpe todo. Aquí no hay nada que discutir. Ez dago, ez gehiago, ez gutxiago. Eta hori da, behin da berriro salatzen duguna. Da, enpresekiko mantentzen dan konsiderazioa maldukotasuna ez da getxostarrekiko, herritarrekiko mantentzen dana. Eta eskatzen dugula da, edo bata, edo bestea. Baina irizpide bera. Hau da, enpresekiko eta malgutasuna edo ikusten baldin badu jende arratzen dala eta jendea gauzak errakuntza konpontzeko aukera dauzkala eta bidea eta denbora eman bartzaiola. Oso ondo, herritarrei baitare. Ezin dena da, herritarrei zuzenean izuna jarri, eta horren adibide garbia eta uruila daukagu guk, eta aldiz, enpresei, zuzenean, zehapen espedientea luzatzen dira, hainbat epe ematen zaizkie, gero ezartzen zaizkien zigorrak izaten dira erdibidekoak, hori da eskatzen duguna eta hori da zalatzen duguna. Eta zentzu horretan, espediente honek dauka antxa guztia la terrazarekin, antxa guztia. Salva? Bai, bukatzeko, guk kontrataziotik berdintasuna nahi dugu bai zigorratan logikoki, eta kasu honetan ez eskapatzeko hilabete asko jakiten dugunetik ez dabela ordaintzen eta zigorra hasten garenetik jartzen, hor diru zaintzarekin, heldu gara akordio batera informazioa errazago eukiteko eta eguneratu eukiteko eta
desde luego ez gara malgutasunakin ibiliko. Hori ikusi dugu La Terrazarekin zelan lusatu dan denborak, eta kasu honetan jakin dugu nenien, ikusi dugu zigorra jarri badan edo ez, ikusi dugu ordaindu badan edo ez, eta horrengo hilabetean hasi gara martzan. Eta hori hobetu nahi aurrera. Así que, bueno, espero dugu lusapen gehiagorik ez egotea, baina ez dugu nahi bestelako malgutasunik emotie enpresesetik gaitzik, zein pertsona fisikoak izatea. Herritar guztiak bardin tratatu behar dugu zelako. Bueno, pasatuko dugu bozkatzera, kasu honetan, 8. puntua, votos a favor, en contra, abstenciones, vale. Okay. Vale. Eta orain, sartuko zen hemen, orain daukaguna, bederatzigarren puntua sartzen da, bale? Izango zen, hori. Vale, proposamena, kasu honetan izango zen, prezio publikoak kentzea oporretan aisialdi jarduerak egiteagatik. Vale? Vale. Eta orain baia, hasten gara, Gonzalo, en la segunda parte. Yo no sé si... igual un minuto, Gonzalo, que igual la cuestión es darle la oportunidad también que ella se explique, que directamente hemos pasado a turno de preguntas, ¿vale? Bueno, brevemente, no sé si habéis tenido tiempo de poder mirar los informes que acompañan la propuesta, pero los motivos, o sea, el informe técnico, los motivos que justifica la derogación de los precios se basan primero en la eliminación de barreras económicas y mejora de la accesibilidad, porque refuerza, ¿no?, la igualdad de oportunidades. Fortalece el apoyo a las familias porque los udalecus son una herramienta clave para facilitar la conciliación laboral y familiar y prevenir situaciones de vulnerabilidad, y también porque al final se simplifica, ¿no?, la gestión administrativa y reducimos trámites, facilitamos el acceso a las familias y también se facilita el trabajo que hacemos desde el servicio. Nada más. Sí, gracias por la información. Una pregunta. Estas actividades entiendo que tendrán un número de plazas, digamos, limitadas. Vale, entonces, en ese caso, a nosotros nos parece muy bien pues que se suprima el precio público. Lo que pasa es que quizás podría darse el caso de que si, por ejemplo, las plazas son 50 y se apuntan pues 70 personas, pues eso, las 50 primeras son las elegidas y luego alguna de esas 50 personas, niños, no vienen, con lo cual podría darse. Yo sí pediría, no aquí en organización de cuentas, que si hubiera un cierto mecanismo como de aviso para que quien no vaya a ir, al ser gratis, digamos, no tienes que pedir al ayuntamiento, oye, no voy a ir, me devuelva el dinero. O sea, en ese sentido, mejor los mecanismos un poquito de supervisión para que si alguna persona que ya está apuntada no va por X motivos, pueda ir las siguientes personas. Sí, brevemente, sí que tenemos ese tipo de mecanismos ahora mismo, porque también tenemos unas cuotas reducidas dentro de lo que es, pero sí, lo tomo nota y lo traslado al área. ¿Sí? ¿Está bien? Bueno, si os gehiago, norbait gehiago, bagoaz bozkatzera, Pasamos a votar. ¿Votos a favor? ¿En contra? ¿Abstenciones? Vale. Orain pasatuko gara, 10. puntua izango dana, bai? Vale, pasamos al que sería el 10º punto, bai? Vale. 2000, bueno, kasu honetan, ja bada kontrol jardueran, gaude ja, arlo horretan, zati horretan, bai? Kokatzeko bereziki niretzak. Vale. 2026 /01 kreditua sartzea onartzen duen 2026ko 588 dekretuaren kontu
ematea. Bai, bueno, hemen badaukazue informazioa, ez dakit zeo aldin badago, si algo, vale, pasatu. Ibon? Bai, gu batez be, okerrez bano, puntua honetan eta horrengoan, bueno, kreditu, osea... Izango zen orain, parkatu, baina, kita. Ibon, eskatu didate joatea, banaka, bai egia da, zuk esaten duzun moduan, pues igual badago hori hildotik, no? 10-etatik, 15 arte... Egin dugu da eskari bat, soilik eskari bat, lehen duguna. Osa, balioko duena, guztietarako. Guztietarako, hau da. Hemen hainbat partida sartzen dira, aurrekontu batzuetatik, 2025 urtetik 2026 urtera pasatzen dianak. Zer gertatzen da, gero, dagozkion batzordean, ez zaigu horren berri emoten. Eta guk eskatzen duguna da, hau itzen danean, ona ekarri hau. Baina adibidez, hemen agertzen dien lurralde arloko partidei dagokionez gutxieneko zerrenda bat, edo herritargo arlokoi dagokionez, edo gizarte kohesioko arlokoi dagokionez, zerrenda bat, baina horren egoera eginda. Hemen sartzen diren guztien artean badaude batzuk. Urtearen azken hilabetean aukeratu direnak eta oraindik ez da tramitatu gabe da ona. Beste batzu daude lanean hasita direnak eta azken ordainketa falta dana. Beste batzu daude lizitazioa egin gabe. Beste batzu daude, orduan, eskatzen du gutxienez eta kontuan hartuta urrengo guztietan nahiko dirutza atorrela, eskatzen dugu bakoitzaren ez oso informazio zehatza baizik eta ez dakit, aben dago bat adibidez gero ikusiko duguna da Pepek eskatutako zerbait edo Gaztelekuaren obrak. Bueno, Gaztelekuaren obra. No se inició la licitación. Se inició la licitación. Tenemos el proyecto. Vale, badakigu kreditua pasatzen da urte batetik bestera, baina, claro, ez da soilik ariketa kontable bat, aurrekontuei dagokiena. Ariketa kontable honek edo aurrekontuei dagokien ariketa honek erantzuten dio atzetik egon den kudeaketari. Eta hemen agertzen diren guztiak ez du esan nahi egin gabe daudela. Gu badakigu batzuk bidean daudela. Baina ez dakigu zeintzuk. Eta bapatean bideratzen dizkiguzue ez dakit zenbat proiektu eta lurralden, herritargon eta gizarte kohesioan ez du inolako informazio hori jaso. Eta hori da, ja badakit aurten ez dela egingo, bueno, jasoko bagenu olako esteletxo batean ere legok etzartu, baina datorren urterako eskatzen duguna. Osea, pizkat informazioa aldez aurretik jasotzea. Zer gehiago, algo más? Sí. A ver, no, un minutito, es solamente por saberlo también, como en el caso de Ivonne. ¿Vas a hacer referencia al punto en concreto que estamos el 10 o te hace referencia? No, solo a este. Una manera como inicial. No, solo a este, porque vale. Es que hay una línea que no se ve, entonces quiero saber qué es lo que pone. Vale, entonces, perdón, sí. Vale, entonces ahora nos centramos, Ivonne, quedó recogido, zure eskakizuna izango bazen orokortasun batean, apuntaten notau, eta bereziki, pues, datorren urterako, aben, prozedura bat, pues, eukiteko por buruan. Eta vamos al punto número 10. Sí, que por el sello que aquí pone Evaspena, una de las últimas líneas, la que está debajo de la del cementerio, de reparación de paramentos, pero claro, luego la siguiente partida, que es de 18.123,38 euros, con número de referencia 1971, no sé lo que pone al principio, pero luego pone restauración de puerta de acceso y ventanas de fachada principal. Un minuto. Sí. Yo creo que es, a ver aquí. Está debajo del cementerio. Es una de las últimas. Esta es la... No, pero perdón, estoy mirando el expediente, que no es porque estoy mirando el expediente número, y este sería el 9. Es este. Sí. Lo tengo aquí, sí, es este. Esa es la siguiente, esa sí, la anterior. Restauración de puerta de acceso y ventanas de fachada principal. Sí,
Un minuto. Espera, igual como está la otra. Aquí, un minuto. El sello ese que le ponen ahí. Capilla Cementerio, sí. Está en uno de los documentos que está colgado, en uno se ve y en otro el sello coincide en otro lado y libera ese, con lo cual lo tenéis a vuestra disposición. Es que voy a hacer otro punto. Vale, paso al punto número 11 en este caso, que sería 2026/0 kreditua sartzea onartzen duen 2026ko 590 dekretuaren kontu ematea. Gauza berdina. ¿Algún comentario como en el caso anterior? ¿Algo? Vale. 12. puntoa, punto número 12, 2026ko 03 kreditu sartzea onartzen duen 2026ko 589 dekretuaren kontu ematea. Gauza berdina. ¿Alguna cuestión? 13. puntoa, punto número 13, 2026ko/04 kreditua sartzea onartzen duen 2026ko 591 dekretuaren kontu ematea. Vale, continúo. Punto número 14, 2026ko 05 kreditua sartzea onartzen duen 2026ko 592 dekretuaren kontu ematea. Eta, como hildo honetatik, izan zen 15. puntoa. 2026ko 06 kreditua sartzea onartzen duen 2026ko 952 dekretuaren kontu ematea. ¿Alguna cuestión este? Vale. Pasatzen gara 16. puntoan, 2026ko 01 kreditu gehigarria onartzen duen 2026ko 662 dekretuaren berri ematea. ¿Alguna cuestión? Vale. Punto número 17. ¿Dónde va? Alkatetzaren 1324 zenbakiko dekretuaren berri ematea, arlo eta zerbitzuetako arduradun izateko udalkideak eta gastu programaren arduradun politikoak izendatzeari eta haiei jarduketetan sinadura esku ordetzeari buruzkoa. Hauko informazioa esan geratzen den. Vale. 18. puntoa, alkatetzaren 1325 zenbatekiko dekretuaren berri ematea. Getxoko udalaren toki erakunde autonomoetako presidente titularren eta ordezkoen izendapena aldatu da. 19. puntoa, alkatetzaren 1326 zenbakiko dekretuaren berri ematea, antolakuntza eta kontuetako lurraldeko, herritargoko eta gizarte kohesioko informazio batzordearen osaera aldatzea. Pasatzen dugu, 20. puntoa, alkatetzaren 1327 zenbakiko dekretuaren berri ematea, lehendakari ordeen izendapenak aldatzeari buruzkoa. Vale. Urrengoa, 21, bueno, zeo zerben nahi baldin baduzue, gelditu, me cortáis y yo continúo, si lo podemos hacer ágil, pues estupendo. 21 puntoa, alkatetzaren 1328 zenbakiko dekretuaren berri ematea, tokiko gobernuko batzarreko kideen izendapenak aldatzeari buruzkoa. Vale. Mi puntua, alkatetzaren 1371 zenbakiko dekretuaren berri ematea. Diru laguntzen kide anitzeko organoaren osaera aldatzeari buruzkoa. Hurrengo puntua, ukinduguna. 23. puntua, alkatetzaren 1408 alkatetzarena. Getxoko udaleko tokiko erakunde autonomoetako presidente titularrak eta ordezkoak izendatzeko. Aldaketza dekretuan ikusitako akatz materiala zuzentzea zen hau, punto hau, eta azkenean hor agertzen zen dana, bakuzu informazio guztia. Zer? 24. puntua. Alkatetzaren 1409 zenbakiko dekretuaren berri ematea,
dekretuaren ikusitako akats materiala zuzentzea izan zen, dekretu horren bidez, informazio batzordeen osaera aldatu zen, eta hor dago dana ipinita ja, zuzenduta. Hogeita 5 puntua. Bozeramaileen batzordearen osaera aldatzea jakinaraztea. Hori bai, agertzen da guztia, badaukagu informazioa. Bueno, honekin amaituko genuen punto kontrol jardueraren arlo edo puntoa, eta pasatuko ginen galde eskeak aldera. Kasu honetan, gu badaukagu galdera bat, eta, pentsatuta geneuka Podemosena denez, berari eskatzea irakurtzea, baina, kasu honetan, bera ez dagoenez, guk irakurriko dugu, bai? A ber, hau da, bai. Osoa irakurriko dut, badeko osoe, baina bueno. A la presidenta de la Comisión de Organización y Cuentas. Esto sería el punto número 26. Bebo, sí. Que me he lanzado. Vale. A la presidenta de la Comisión de Organización y Cuentas. Desde el Grupo Municipal Elkarrekin Podemos trasladamos a la presidenta de la Comisión las siguientes cuestiones. Y es un punto, pone, reiteradamente hemos manifestado que la existencia de una única plaza de técnico de igualdad para nuestro ayuntamiento es escasa. Sin embargo, la situación es más grave al ser habitual que la plaza se encuentre vacante, quedando sin persona responsable una función de central y transversal relevancia para esta institución. Por ello queremos conocer 4 cuestiones. Histórico cronográfico de la situación de la plaza de técnica de igualdad desde enero del 2023 hasta actualidad. Fechas en las que se ha ido ocupando de manera fija o interina. Fechas de ITS, permisos o licencias superiores a una semana con referencia de las cuales fueron cubiertas por otra persona y desde qué fechas y periodos en los que ha permanecido vacante. Para mantener la confidencialidad de las personas que ocuparon la plaza, se ruega no dar nombres y hacer referencia mediante letras A, B, C, no iniciales. Segundo punto. En consecuencia, ¿cuánto ha sido el tiempo global por año que esa plaza ha estado vacante y o en IT permiso licencia? Siguiente punto. Para cada periodo de vacante o IT permiso licencia superior a una semana que no fuera cubierto por otra persona, motivo por el que no fue cubierto y formas por las que se intentó su cobertura con referencia concreta a las listas de 3 instituciones a las que se recurrió. Eta amaitzeko, para terminar, actualmente está en propiedad dicha plaza. Si es que no, ¿cuándo se piensa sacar en OPE? ¿Qué ha ocasionado que aún no se haya hecho? Ahora, ¿vale? Podemos ser que bialitako galdera. Kasu honetan igual. Saloa. Bai. Bueno, ez dago Xavier, baina erantzungo dugu eta, pizkatxo bat luzea da. Ze kuadro guztiz edekot, así que, intenteko simplificatu. Vale, en este caso, en ese puesto, desde enero de 2023 hasta el mes de marzo de 2026, han estado 3 personas diferentes, cubriéndolo en momentos diferentes. No, perdonad, 4, pero una solo ha sido en un momento muy puntual, ¿vale? Entonces, él o la funcionaria A, vamos a decir, ha estado de enero de 2023 hasta marzo de 2025. En todo ese periodo de tiempo ha tenido, a lo largo de 5 meses, de formas puntuales, vamos a decir, bajas, ¿vale? En esos 5 meses se han cubierto 3 de esos 5 meses de baja, 2 no se han cubierto, ¿vale? Y luego ha sido sustituida por una funcionaria B desde abril del 25 hasta este momento. Esa persona ha causado baja casi desde el primer momento, ¿vale? Y se ha sustituido de todos esos meses 5 meses, ¿vale? El resto no se ha podido sustituir, que han sido desde septiembre del 25 hasta febrero del 26, porque en marzo ya ha vuelto la funcionaria B, vamos a decir, ya está trabajando. ¿Y el porqué de esos 5 meses sin cubrir? Pues porque ha habido falta de personas en las diferentes bolsas. Y paso a nombrar las diferentes bolsas, que han sido bolsa subsidiaria 1442, bolsa de Diputación Foral de Vizcaya, solicitada bolsa al Ayuntamiento de Vitoria, solicitada bolsa al Ayuntamiento de Amurrio y solicitada bolsa a Gobierno Vasco. Por lo tanto,
pues se ve que hemos mirado en diferentes sitios, pero bueno, pues ha sido bastante dificultoso encontrar una persona para sustituir. Y bueno, pues esa persona ya está de vuelta, ¿vale? No sé si tenéis alguna pregunta en ese caso. Jo crec que serà... Ivonne, nahi duzu zeu esan? Bai, gauza da, yo creo que se da respuesta a los puntos que se hacían referencia en el escrito, por lo cual entiendo que este punto ya estaría cubierto. Vale, y ya por último, ¿no? Entraríamos en el punto de... minuto. Bai, ez falta da esan, postua urtengo badaben edo ez. Bai. Kasu honetan, ongo urtean urtetan dugu postu horrek, OPR. Ongo urtean urtetan dugu. Vale. Vale? Ok, sí. De acuerdo, es verdad. Ahora sí. Vamos a voltar. Vale. Pasatuko gara aurrengo eta azken puntora, izango zan hori. ¿No? Preguntas. Bai. Ivonne. Bai, lehen lurraldean bota dugu, eta hementxe botatzen dugu berriro. Hirigintzarloan bi pertsona falta dira aspaldi, ez dakit bajando olako edo, eta hirigintzarloak berak gudakigunez duela da hilabete egin zuen bi pertsona horiek ordezkatzeko eskaria, eta oraindik ez dira ordezkatu. Eta hirigintzarloa, udal honetan ezaguna da batez be, esan dezakegu lan asko dakalako eta karaitz ez dalako ibiltzen. Beraz, bi pertsonaiek zergatik ez dien betetzen edo bi ordezkatzioi zergatik ez dien egiten jakin nahi dugu, eta eskatu nahi dugu alik eta azkarren egitea ezoilik hori, eta baita ere pertsonal arloak dauzkan prozedurak, pertsonak ordezkatzea zailtzen baldin badu prozedura hori berraztertzea, ez daukalako logikarik, eta gainera horri gehiten zaio modernizazio tresna berria jarri dan hori, ez da antza denez behar bezain ondo ibiltzen, eta hirigintzarloan ez direla egin behar beste migrazio guztiak, eta zentzu horretan are langile gutxioa dauz, eta eskuz egin behar dute lan gehiago. Orduan jakin nahi dugu baita ere, modernizazio arloan gertatzen ari tresna berriarrekin zer gertatzen ari da, noizko konponduko diren arazo guzti horiek, eta abar luze hori. Langileak be kexaka ari dira, langileak be horren konponbide baten beharrean daude, aspaldi, ez da lehenengo aldia honen berri ematen digutena, baizik eta aspaldi eman digute goera honen berri, urtarrilean migrazio egin berria zen, baina etxeia martxoa bukatzen ari gara, eta oraindik ere hirigintzarloko espediente guztiak ez dira migratu, eta esan bezala bestalde langile gutxio daude. Bi galdera eta iradokizun edo eskakizun hori, hau da, zergaitik ez dira bete hirigintzarloak eskatu dituen ordezkapenak, zer gertatzen ari da modernizazio tresnarekin zehazki hirigintzarloan, baina orokortasun batean udala osoan, eta gero eskaria da, pertsonal arloko prozedurek zailtzen baldin badute langileak ordezkatu behar direnean, prozedura horiek gutxienez berraztertzea, eta ikustea nola arindu daiteke prozedura hori bajan daudenak edo bete behar diren plazak ahalik eta azkarren betetzeko. Salva? Bai, puntuz puntu. Hirigintzarloan bi pertsona falta dira, beste arlo batzuten beste pertsona batzuk falta dira, eta bai, esan dozu moduen, prozedura, guk daukagun prozedura aldatu, hobetu beharko da. Eta, horretan jardungo gara, ze oso garrantzitsua da guretzat, lanpostuak, beteta gotea, eta hirigintzan, ondala ja hilabete batzutatik eskatzen daude, eta ezinezkoa izan da hori betetzea,
eta hori gauz konpontzen momentu honetan, eta guretzat prioritate handikoa da. Bai hori, eta bai beste punto batzutan, ez direnak ikusten, baina oso garrantzitsua danak. Beraz, bai, prozedura aldatu, hobetuko dugu, eta horretan sartuko gara ahalik eta arinen gauzak hobeto aitzeko. Ze hori beharrezkoa da, eta egunerokotasunean ikusten den gauza bat da. Bestalde batetik, hirigintzako migrazioari buruz, bai esan moduan, urtarrian esan genduen hasi ginela migrazioarekin, harinean hasi behar ginen, bai, eta momentu honetan 1000 espediente baino gehiago migratu direz. Bai, alderik eta garrantzitsuena hainde dau, eta oin, beste espediente batzuk gauz pasetan. Alde batetik, bi bide dekoguz, eta bi bide horrek egon gara hitzen, falta direnak pasatu alditugu, migratu alditugu oso harin, baina dokumentuak gero ez dira oso eroso ikusten, eta orduen ikusten gaude arloarekin zein da noberena. Baina, 1000 espediente badauz ja pasatuta, daukadan azkenengo informazioarekin, eta bertan gaude lanean ahalik eta harinen konpontzeko. Ni egonaz hirigintzako administratzaile ezberdinekin, ikusitot zer beharrezkoa, zelako beharrak izan duten, eta ez espedienteen migrazioarekin urtarrilean arazoa izan da bestelako integrazio batekin, eta hori gure barneko lan bat da eta konpontu zan baita. Hortze gauz, eta ahalik eta harinen erantzungo dotzekue eskatutako behar izanari. Baina buru belarri gauz hori konpontzeko. Gu batetik nahi duguna dira datak. Zeia langileak sinatu dute idazki bat, sartu dute, bi lanpostuak berehala betetzea eskatzen dute, aspaldi eskatu zuten legau, eta jakin dakigulako deiak egin bartzuena ez da bilela deiak egiten beste zer egin bat ez litu zaiolako edo gokitu zaiolako, eta migrazioarena gauza bera, ahalik eta azkarren. Eman duzuen azalpena urtarrian emandako azalpen beretsua da, eta martxoa bukatzen ari da. Eta horrek esan edu udalaren lehenengo laurdena bukatzen ari dela, urtearen lehenengo laurdena bukatzen ari dela. Eta hirigintzarloa zoritxarrez udal honetan eta azkenengo gertakizunen ondoren gainera izango dau jende guztiak beraien gainera bigia jarrita. Orduan, eskatu, exigitu edo langileekin bat egiten dugu bi baja horiek berehala betetzeko eta poltsetan ez bado jendea lanbideren bitartez edo dena delakoa, badauz prozedurak esarrita horretarako, hori da deitu, jendea ditzea, poltsetako jendea ditzea eta enpe bat ematea ez da intzaia, eta lanbidera jotzera ere ez da intzaia, ez da intzaia behintzat lau hilabetetan horretan ibiltzen aritu izateko. Eta bestea, zer esan, denok ikusten dugu pizkat modernizazio tresna konpokita behar askoren pean dagoela. Edot? Zuk, ja ni bebaita. Zuko beto. Ez, idazkia gaurkoa da. Bai, orduan, prioritate absolutua dauka bi pertsona horrek ahalik eta arinen etortea, arlo honetan dagoen lan kopuragatik. Modernizazio tresna ez dago txarto. Aldaketa kulturala oso handia da, eta horretan ere lan egin behar dugu guztiok. Eta edozein migrazio, integrazio, aplikazio barrik eroaten deu bere denbora. Eta urtarriaren 8-tik martxoaren 18-ra, 2 hilabete eta 10 egun justu gabiz lanean. Eta normalean urtebeteko lana izaten da jende guztia, gauza guztiak, bertan egon behar den moduen egoteko. Ze proiektuak 3 urteko proiektu bat da, 2. urtean gauz, eta azkenen urte hau falta da, 3. heltzeko. Beraz, normala da, bakotzak bere presioa sentitzen dugu gauza barri baten aurrean, eta horren aurrean neurriak hartun duguz, eta horren aurrean azaldu behar diren lekuetan zer gauden eitzen, eta zer nolako neurriak gauzen hartzen, eta jarraitzen dugu lanean, hobetzeko, eta ahalik eta arinen dena normaltasu batean ikusteko.
Bueno, a ver, idazkia gaurkoa da, eskaria ez da gaurkoa. Eskaria aspaldikoa da. Eskari horren berri aspaldian daukazue. Ikusi izan dugu uda langile bat erdi negarrez hemen gehiago ezin zuelako. Lurralde batzordean. Orduan, eskaria ez da gaurkoa. Naiz da idazkia gaurkoa izatea. Eta sentitzen dut, baina aldaketa kulturalen aitzakia zei balio. Ez, ze horretarako kontratatu zuen udalonek zuzendari berezi bat duela 2 urte eta piku aldaketa kultural hori gauzatzen hasteko. Eta aldaketa kultural hori gauzatzen hasi eta gero gertatu ez diren migrazioak eta gertatu ez diren arazoak ez dira aldaketa kulturalaren erabaki. Baizik eta txarto planifikatutako zerbaiten ondorio. Eta txarto planifikatutako zerbaiten ondorio hori ikus daiteke noiz egin zen migrazioa eta nortzuk hartu zituzten momentu horretan adibidez zein arlotan hartu ziren oporrak hori ere ikus daiteke. Eta horrek ere ez dauka inolako logikarik antolaketaren ikuspuntutik. Hori ez da inon gertatzen. Migrazioa egiten den egunean, informatikarloan ez egotea jendea edo porretan egotea. Hori ez da inorretan gertatzen. Eta bere momentuan esan genuen bezala, horrek ez du esan nahi informatikariek ezin dutela oporrak hartu. Baina batzutan, migrazio bat egiten duzunean ezin dituzu oporrak hartu. Jaietan udaltzain gehiago daude. Horrek ez du esan udaltzainek ezin dituela oporrak hartu, baina ez justo jaietan. Hori da lehenengo kontua. Orduan, aldaketa kulturalaren aitzakiak ez dauka baliorik, ez da inora heltzen. Ez da soilik aldaketa kultural bat hau gauzatzen hasi zen zuzendari bat kontratatu zenean. Duela, bi urte ez, hau da, aurreko legegintzaldia kontratatu zen, zuzendario. Aldaketa kultural hori gauzatzeko. Beraz, ez bada gauzatu, hor erantzule batzuk egon barko dira. Eta gero, tresnak, akatsak dituela, ukatzea eta dena aldaketa kulturalaren menpe jartzea, ez dauka inolako zentzurik, horrek ez dio inori lagunduko tresna hobetzeko. Eta tresnaia horretan jarri dago, baina gauzak hobetu egin berdea. Eta ez da aldaketa kultural baten kontu bat, da beste zerbait. Eta gauza batzuk ez dira ondo egin. Eta akatsak ez badira onartzen, ez da etorriko zuzenketarik. Hori beti gertatzen da. Norberak onartu behar ditu zer gauzak egin diren txarto, horiek hobetzeko. Bestela ez dago betzerik. Eta dena, aldaketa kulturalen menpe baldin badago, pues aquí, aldaketa kulturalen menpe, insekula sekulorum. Y no, ya no cuela. Bueno, ja. A ber, ni naiz azkenen sartu indana, Ibone, orduan, baina zeo zer esan behar dut. Osea, no, gure dut esan, eta ikusten dut. A ber, dana aldaketa kulturari ez da leporatzen, osea, baina bai egia da, bueno, ber, ni esaten dut orain komisio honetan ez da esaten dana. Beste gauza bada hori baita sartu behar dela, gure egunero potasunean. Zagudat esan, zelan egiten direzen gauzak, ze denpora behar dugu, ze eskakizunak, ze jo behar zara jendeari eskatzen baina nibe, bai, zuri bat, baizik eta prozedura batzuk, komisioa sortzeko, osea dana, eta hori da, deitu kultura edo deitu nahi dozu moduan, prozedurak aldatzen ari dira, eta denak gogitu beharko direz. Osea, igual, errezena, okingo duena, izango naz nik, como zela nueva, claro, nik egitxe da, nitzako izango da, oberria, eta punto, me voy a integrar muy bien. Baina bai egia, zebesteak, zu baita, denodeko zue, modu batzuk egiteko, eta hori aldaketa. Baldin bazauz gero eta sartutago, gero eta gizego aldatu egunerako eta beharko duzu, eta hori normala da, prozesu hori normala da, eta humano da. Osa, dut esan, eta hori bebai, joan hartu behar da, osa, ni bebai, hori, ezketzen dut, txan, hori baita, bueno, eta gero, 3 urte, baina da lehenengo urtea, arizi eta bigarrena, nik banago ikusten denporaketa dana, denpora, ostia, udaletxe baterako egin behar dizien aldaketa dana, migrazioak egin behar dizela, ni ekonomia bezala, tesoria dana, da, eta jendea dago egiten kriston lana, regatoa makina, benetan urduan, badaude gauza batzuk, bai, badagoela, baina badago jendea egiten. Gauza hori, ipintzen gauzak ondo, agolkatu zelan inberdirezen gauzak, eta aldi berean sakatu el trabajo. Osea, orduan, bai, hori gertatzen ari da, eta orduan, eta hori bai, badagoan ari zetzen eta egiten ari direzen. Urot esan, baina, esaten dozunean,
bebai zenbat denpora den, oza, denpora ikusten baldin badugu, zenbat jende dagoen, zenbat aldugu, zer rekurso daude zentadana, ostia, jo, badaki zer nahi dozun, baina bebai beste aldetik gauz botatzen bortierran, un poco. Hori da, esan behar nuna. Ja, listo. ¿Alguna cuestión más? ¿Pregunta? ¿Tema? ¿Listo? Y para cerrar, ¿qué se dice? ¿Se cierra? ¿Ondo pasa, no? Vale. Maitza. Maitza te moten dugu. Venga, eskerrik asko denei.